Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Neukan guztizen amez bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zai. Adelaida Quintana, Bai, euskara irakaslea, alaxe. Zubiarte Euskaltegiko zuzendaria. Bai, Zer modu zaude? oso ongi, eskerrik asko. Eta zu? Oso ongi ere. Bai. Lehenik eta behin aurkeztu zazu zure burua. Beno, hori galdera zaila da, baina nik uste dut langilea naizela, alaia, soziala, jendearekin egotea asko gustatzen zait, naiz eta isilik egon, baina jende zinguratuta egotea gustatzen zait. Agian izango da nire lanarengatik, beti jendearekin lan egin dudalako eta egiten dudalako. Eta, beno, horrela definituko nuke nire burua. Non sortua? Sortu Tolosan, begira. Nire garaian, Tolosan bazen klinika famatu bat eta Don Benito oso mediku ona omen zen, eta gure ama joaten zen ara erditzera, baina berez olastiarra naiz. Bizitza osoa olastin egin dugu, gurasoak ere olastiarrak dira eta berez olastiarra naiz. Harritzeko modua badaren, haurtzaroa hitz egingo dugu. Holako oroitzapenak baldituzu? Begira, nire lehendabiziko oroitzapena, eta amak esaten dit oso txikian nintzela, gogoan dut aireportu batean, aulkiak laranjak zirenak. Gure aita borrokalari profesionala zen, Bengoetxea lehendabizikoa, Pedro Bengoetxea. Bere anaia bat ere borrokalaria zen, Osaba Juan, hori Bengoetxea bigarrena zen, eta orduan askotan joaten zen borrokaitera, Mallorcara, Bartzelonara, Valentziara, Madrilera, eta ni txikia izan da eramaten ninduten. Eta gogoan dut, behin aireportuan, amak erakutsi zidan antzeruan hegazkin txiki bat, eta esan zidan, begira, ikusten duzu hegazkin txiki hura? Hori da, hemen, orain igo behar dugun hegazkin hau bezaina handia. Claro, ni orduan harrituta, ez da? Eta, beno, aita borrokatzera joaten ginen ikustera, eta zertan jolasten zinen txikitan? Txikitan, begira, eskertu behar dut herri batean hasia naizela. Orduan gure jolasak kalean egiten genituen. Eta gogoan dut, uda batean, harrapaketan, marrotan, jolasten ginela. Bi kuadrilla handi, jolasten ginen herri osoan zehar, eta behin kontatu nuen nik banituela 62 lagun. Eta niretzat denak ziren lagunak, ez da? Oso aberatsa sentitzen nintzen hainbeste lagun izateagatik. Eta eskola garaiak, nola oraitzen dituzu koloretan, txuri beltzetan? Egia esan txuri beltzean. Hor geneukan maisu gaizto bat, eskua oso arina zuena, eta nahiago dut ez hitz egitea horri buruz. Bihurria zinen ala txintxoa? Oso txintxoa, ni beti oso txintxoa izan naiz. 3 ahizpagara, txikiena oso bihurria eta ni berriz txintxoa. Beti esanekoa, amak egintzen zidana eta esaten zidana egiten nuen. Beti izan naiz, txintxoa. Handitzarekin, zer izan nahi zenuen? Enaiz oroitzen. Enuen espreski desio bat izateko ez dakiz zer. Aipatu dizudan maisu hori horren garaian eta orduan gizona izan nahi nuen. Handitzean indarra emateko eta emateko berari, berak emandako guzia.
Baina horrela nahi berezirik izateko maistra edo medikua edo ez. Eta ondoren gazte garaietan, ze ikasketak burutu zenituen? Lehendabizi ikasi nuen gaur egun deitzen dena zuzendaritzari laguntza. Orduan plastikoak egiten zituen lantegiko bulegoan lan nuen, itxi egin zen lantegi hura. Urte bete eman nuen bidaiatzen eta gero berriro hasi nintzen ikasten. Eta garai hartan, Olaztin geneukan Renfeko geratokia, apeadero deitzen genuena, eta oso ordutegi ona zeukan. Hau da, trenez joaten nintzen Gasteiza, gainera Gasteizko geltokia unibertsitate ondoan dago, eta gero bueltan etxera. Hau da, ni ez naiz bizi izan Gasteizen eta beste toki batean. Hau da, kanpamento base delakoa beti Olaztin izan dut. Eta ikasketak bokazioz edo halabeharrez egin zenituen horiek? Bokazioz. Ze hor zuzendaritzari laguntza ikasten nahi nintzenean horrela sortu zelako, amak esan zian egin behar duz, eta ni oso esanekoa nintzenez, hoxe egin nuen. Eta gero berriz, unibertsitatean hasi nintzenean gustoko ikasketak egin nituen. Orduantxe hasi nintzen lan bat egin behar nuen euskarari buruz, eta orduan hasi nintzen ikertzen Olaztiko euskara. Eremuko lana egiten nuen eta etxetara joaten nintzen, olaztiar zaharrekin edo helduekin hitz egitera, grabatu egiten nien, eta Olaztiko euskara ikertu edo aztertzen nuen. Eta fase hori oso aberasgarria izan zen. Historia asko kontatzen zizkidatelako. Anekdotaren bat baduzu? Oraintxe bururatzen zait bat, Pedro Emiliano, pertsona horiek guztiak zenduak dira. Eta horrek kontatzen zidan bere aita zena oso handia omen zen, 2 metro. Orduan, beti zapatak oso handiak oina handia zeukan eta behin Bilbora joan zela, eta ara nun aurkitu zituen espartin batzuk bere neurrikoak. Orduan jantzi zituen, zapata zarrak utzi eta ospa egin zuen dendatik eta korrika, eta dendaria etzetik harrapatzera. Eta bestea, kendu, apuestan goazela! Eta bere zapatila edo espartina berriekin etxera itzuli zen. Zu gaztetan, errebeldea zinen? Uste dut ezetz. Aitari galdetzen badiot esango du baietz, edo esango zukeen baietz. Baina uste dut ezetz. Edozein, garai hartako edozein gazte bezala ibiltzen nintzen, ezta? Igandetan diskoteketara, manifestazioak zirela manifestazioetara joaten ginen, edo joaten nintzen, aitari deus ere esan gabe. Hori errebeldea baldin bada, ez dakit. Nomada izan zara, edo beti gustatu izan zaizu leku berdinean bizitzea? Nik uste dute toki batean bizi baldin bazara eta beti toki horretan bizi bazara, horrek segurtasuna ematen dizu. Bidaiatzea gustatzen zait. Horri nomada deitzea baldin baduzu, ez dakit, deituko diogu horrela, ezta? Aurra, mutikoak 6 urte zituela, etorri ginela bizitzera Iruñara. Eta ikastolan eta, hor oso nabaria zen, hirian zegoen gizartea eta herrian zegoen gizartea desberdinak zirela, ezta? Orduan hona etorri nintzen eta ikastolako, hau da, nire semearen gelako 10 gazteena nintzen. Eta zure kasuan, lana eta bizitza nola uztartzen dituzu zure egunerokotasunean? Oso ongi, primeran lana gustokoa dut, maite dut nire lana, eta orduan horrek izugarri errazten dizu bizitza. Kontuan hartu behar dugu ordu pila bat ematen dugula lanean. Bizitzaren, egunaren ordu pila bat, ordurik gehienak lanean ematen ditugula. Eta gustura eta ongi nagoenez, niretzat, uztarketa oso ongi egiten dut. Eta isialdean zer gustoko duzu egitea? Isialdean, bidaiatzea lehendabizikoa. Hau da,
ahal dudan guztietan alde egiten dut, toki batera edo bestera. Niretzat, ez dakit, gaua pasatzea beste hiri batean, berdin da Gasteizen edo, hau da, Iruñan ez den beste hiri edo herri batean pasatzea, niretzat horiek ja oporrak dira, ezta? Eta bidaiatzea eta jostea gustatzen zait. Bai, josten dudanean, ez dakit, pentsatzen nahi naiz zer aterako dudan lan horretatik, nola geldituko zaidan arropa hori edo josten nahi naizen hori. Gainera deskonektatzen dut lanetik eta erlajatzen hau, bai, gustora. Gainera, hortik noanean, oihalak saltzen dituzten dendak izugarri gustatzen zaizkit eta askotan oihal bat erosten dut, jakin gabe zertarako erabiliko dudan, baina gustuarengatik bakarrik. Oihala erosi eta gero zerbait sortatzen baldin bada egingo dut, bestela ez. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Lan egin bizitzeko noski. Baina aldi berean bizi lan egiteko ni lanean gustora nago. Hau da, klasetan dibertitu egiten naiz. Harreman sozialak egiten ditut. Eta niretzat hori plus bat da. Lan hau gabe, ez dakiz ere egingo nukeen. Ez zait bururatzen gainera. Adina itzinera joan ahala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Noski. Gazteak garenean ez diogu beldurrik, ezeri. Nik uste dut dena arduretan datzala. Esan nahi dut, gaztea zarenean daukazun ardura bakarra zerra, dibertitzea eta ikastea, besterik ez. Gero ama izan nintzen, ardura bat gehiago gehitu zitzaidan amarena eta ez da lan makala gainera. Gero zuzendari zarenean beste ardura batzuk eta beste ikuspuntu batzuk dituzu. Nik uste dut horrelako postu batean zaudenean gehiago begiratzen diozu etorkizunari. Ze proiektu egingo duzun, ze plangintza izango duzun. Hori, hitz batean esan da, etorkizunari begiratzen diozu. Unibertsitate garaian ere, zerbait gehiago ikertu zenuen, ezta? Beste anekdotaren bat balduzu? Bai, hori, lehenago komentatu dizut eremuko lana egiten nuela, zaharrekin egoten nintzela, eta orduan kontatzen zizkidaten historien artean ioteak nolakoak ziren, nola ospatzen zituzten kontatzen zidaten, ezta? Aldi berean euskarazko klaseak ematen nituen Olaztin eta orduan nire taldearekin pentsatu genuen eta Olaztiko ioteak berreskuratzen baitugu zer moduz, oso ongi. Eta orduan, begira, orain dela 2 urte ospatu genuen, berreskuratu genuenetik 25. urte muga. Hor pertsonaia guziak agertzen ziren, samar handiak, samar txikiak, gurdi bat eramaten dugu lurra botatzeko. Hori nik uste dut antropologoek esaten dutela hori ama lurrari eskertzeko modu bat dela. Hau da, ama lurrak uzta onak ematen dizkigu eta guk lurra ere ematen diogu, ezta? Gero, bazegoen oso historia polita, Maria Arrokarena. Maria Arroka zen jainkosa mitologiko bat. Maria Arroka, bai, Anbotoko Mari den bezala, Olaztin Maria Arroka daukagu. Eta kontatzen zidaten, Mari Aizkorriko kobazulo batean bizi zela eta egaka suzko igaitai baten gainean pasatzen zela, joaten zela Urbasara, Urbasako beste kobazulo batera. Eta gainera, pasaren mendearen hasieran, han Olaztin zerrategi handi bat zegoen, orduan langilea joaten ziren Urbasara, enborrak eta tablonak ekartzera. Kamioirik ez zegoen, kamioi bakarra omen zen. Eta beste guziek hiriak erabiltzen zituzten enborra jaisteko eta. Eta esaten zuten garraiolari horiek askotan ikusi zutela Maria Arroka. Orduan hori ere berreskuratu genuen, inauterietan, ioteetan daukagu, eta ateratzen da neska bat, igitai handi batekin sua ematen diogu,
oso polita da, bai, eta bertan ari gara. Hau da, 25. urte magoa ospatu genuenean, gonbidatu genituen inguruko inauteriak, Zalduendokoak joan ziren, Altsasu, Urdiain, Unanu, eta baita Los Kukurrumatxos, Abilako Nabalosakoak dira. Eta aurten, gonbidapena edo bisita itzuli diegu eta apirilean Nabalosan egon ginen oso ongi. Esperientzia polita. Bai, aztezina. Bai, oso polita. Bai, edo nor gonbidatzen dut, gure inauteriak, gure joteak bisita egin dezan. Bai, jende guztia etor dadila. Baina egun batin ez natzerakuan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan. Da gero beste bat eta beste bat inguratuan nengoen. O txantxan gorriak gelako zapaian, gelako zapaian. O txantxan gorriak gelako zapaian. Gogora ekarri ditzagun hasierak, nola sortu zen zutan euskara irakaslea izateko grina, kontzientzia edo gogoa? Egia esan oso erraz. Olaztin dela gau eskolan, eta egun batean sagrario aleman etorri zitzaidan. Eta esan zian, Adelaida, euskaraz irakatsi nahi duzu? Hemen olaztin, eta gero Altsasun. Bale, eta horrela, simplementean hasi ginen. Bai, eta gustatu egin zitzaidan, eta begira zenbat urte daramadan euskara ikasten. Ikasten ez. Ikasten, bai, irakaslea izan da, asko ikasten delako, eta irakasten. Eta noiz esan daiteke izan zirela zure hasierak? Noiz, jakin nahi duzu urtea? Egia esan ez dakit, ez dut gogoratzen. Eta, orduan kontzientzia bestelakoa zen. Gaur egun nik ikusten dut, Zubiarte Euskaltegira datozen irakasleak datozela lanarengatik, baina orduan nik uste dut sentitzen genuela euskara gure hizkuntza zela, gu euskalduna ginela, eta hori aldarrikatu nahi genuen eta lan hori egiten genuen, bai? Oda, jendea nolabait erakarri egiten genuen euskeraz, hau da bere benetako hizkuntzaz egin zezan. Eta laxe hasi ginen, eta oroitzapen goxoak ditut, bai. Kronologikoki, nola hasi zen lana bezala, ez? Zure irakasle bezala, euskara irakasle bezala? Beranduago, ez dakizu urtetan oposaketak prestatu nituen, eta hemen sartu nintzen irakasle gorendoko birtziklai ikastegian. Hau da, irakaslei, maisu maestrei eta irakaslei euskara irakasten genien, haiek ikasteko eta beraiek institutoetan eta eskoletan euskaraz emateko. Beren ikasgaiak edo dena delakoa, ez da. Hor, birtziklaia egon zen lehendabizi Jose Bila eskolan, eta gero pasatu ginen San Francisco eskoletara. Eta urte asko eman ditugu hor, eta nik uste dut emaitza positiboak izan direla, ze hori iruditzen zait piramide bat bezalakoa dela, ezta? Gaur egun, haikan klaseak ematen dituenean, jendea etortzen zen berak ikasi nahi zuelako eta nolabait berarentzat, euskara hori berarentzat. Zen, baina birtziklaian berriz, jendea etortzen zen, gero haiek beren ikaslei euskara irakasteko edo euskaraz irakasteko. Orduan, populazio hori zabaldu egiten zen. Horregatik esaten dizut piramide bat bezalakoa zela. Eta emaitzak orokorrean, bai, nik uste dut positiboak izan zirela. Momentu jakin batean, gobernuari iruditu zitzaion, nire ustez, euskara urrundu behar zela, ez zela beharrezkoa. Eta 2001an Zubiarte Euskaltegia sortu zen, edo sortu zuten, eta bertan bageunden bi euskaltegi. Bata Miluze Euskaltegikoa, Miluzen zegoena, eta gu, irakasle gorendoko birtzikla ikastegia. Batu egin gintuzten, Zubiarte Euskaltegia sortu zen, 2001an ara joan ginen, pentsa,
ja 17 urte daramatzagu bertan. Eta geroago murrizketak zirela eta 2011an Nafar gobernuak erabaki zuen birtziklaia etzela beharrezkoa eta ja programa hori bertan bera gelditu zen. Beraz gaur egun Zubierte Euskaltegiko zuzendaria zara, Bai. irakaslea ere. Bai, noski, bai. Ze adinetako jendea nabarmenduko zenuke gaur egun euskara ikasten? Zubiarte Euskaltegian ikasten dira 16 urtetik, ez dakit 70 urtera edo, hau da, abeniko zabala daukagu, bai? Bataz besteko adina 42 urtekoa. Orduan, badoaz gaztetxoak, badoa jendea titulu atera nahi duena, gurasoak, seme-alabekin euskaraz egin nahi dutenak, ikasi nahi dutenak eta aldi berean etxerako lanetan lagundu nahi dutenak, jubilatuak ere, badoaz, bada jendea orain libre gelditu dena eta pentsatzen du, urte hauetan guzietan ez dut euskara ikasi, orain badaukat denbora, euskarari eskainiko diot denbora hori. Jende helduari ere zaila dela esan dezakegu euskara irakastea? Ez. Nik pentsatzen dut ezetz. Hau da, nahi duenak ikasiko duela. Zaila dena da, norbait aurreiritzi batekin datorrenean. Hasten denean esaten, eske euskara oso zaila da, nire adinean. Orduan, hau da, batzuetan esaten dugu irakasleak izateaz gain, psikologoak ere bagara, bai? Eta jende horri erakutsi behar diozu, hain zaila ez dela, gainera niretzat euskara errazagoa da gaztelania baino. Logikoagoa da, askoz logikoagoa da. Orduan logika horrekin ikasten baldin baduzu, ikasi egingo duzu. Eta, esaten diodanean gaztelania oso zaila dela, batzuek begiratzen didate, begiak zabal-zabalik ez da, eta esaten dit begira, aditz irregularrak gaztelaniaz. Eta kontatzen diet txiste bat, bi lagun topatzen dira, aspaldiko lagunak, eta zer moduz, eta zer bizitza, eta non bizi zara, eta zer, eta batek esaten dio besteari. Bakizu kontraí matrimonio, eta besteak. Será contraje, no te jode, con chándal voy a ir. Irri egiten dute, eta gero esaten dutenean, euskara oso zaila da. Horrek mindu egiten hau, hori gezurra da. Hori da trikimailu psikologiko bat esan didatena guk hain zuzen ere ez ikasteko. Eta gero beste alde batetik esaten diet, begira euskara oso zaila baldin bada, guk badakigu gauza zailak jende inteligenteak egiten dituela. Orduan, euskara oso zaila baldin bada, euskaldunok munduko inteligentenak izango gara. Hori adibide ona? Bai, hala da. Eta ze motivazio izaten dute 30, 50, inkluso 60 urteko pertsonek euskara ikasteko? Lehenago aipatu dizut, ezta? Gazte asko etortzen dira, titulu bat behar dutelako, edo lana hobetzeko kurrikulumean titulu hori izateko. Jende asko langabezian dagoena, beti daniek euskara ikasi nahi izan baldin badute edo jubilatuak. Euskara ikasi nahi izan badute eta denborarik ez dutela izan, orduan aprobetxatzen dute denbora horretan ikasteko motivazio oso zabalak. Eta tutik ere ulertu gabe, gero hizkuntza bat, kasu honetan euskara menperatu arte, zein da prozesu hori lehenengo bizpahiru urteetan? Oso prozesu polita, gainera ikusten diezu ikaslei ze aurrerapen egiten duten. Uste duzu baitere gakoa izan daitekela metodo on batean oinarrituta egotea? Nik pentsatzen dut metodo desberdinak direla, eta euskalduntzean metodo asko izan dira, eta hala ere denok ikasi dugu. Orduan, metodoa zerbait artifiziala da. Nik uste dut benetan behar duguna da jendeak nahi izatea eta praktikatzea. Hoixe da metodoriko berena, praktikatzea eta praktikatzea. Esaten badidazu, Iruñan eta
praktikatuko dut eta eske ez dut jenderik aurkitzen. Bale, Iruñan jende gutxi gaude, euskaldun gutxi gaude, baina txinatarrak ere oso gutxi dira. Eta haiei entzuten zaie, zu hortik zoazenean edo dena batera zoazenean, ez dituzu entzuten txinatarrak, etengabe. Orduan euskaldunok berden egin behar dugu. Lehendabiziko hitza euskeraz bota eta jendea harrituta gelditzen da zenbat jendek dakien euskeraz. Eta sorpresa bat, hau da ez usteko goxo bat da, begira euskeraz hitz egin dezaket. Eta gainera ikasten ari direnek eskartzen dute asko. Ze ni baldimanoa denda batera eta euskeraz egiten duzu, eta ikasten ari naiz, egingo dugu. Eta haiek ahaleginak egiten dituzte, beharrezkoa dena saltzeko edo saltzeko dena ongi saltzeko, eta beste komunikazio, beste erlazio bat sortzen da. Garai bateko euskera eta gaur egungo euskeraren arteko desberdintasunak nabaritzen aldira? Desberdintasunak batez ere alfabetizatuak garelako eta orduan euskara batuaz egiten dugulako, ezta? Eta hori oso nabarmena da, herri batera baldin bazoaz eta jendeak euskaraz egiten baldin badu, beraien artean, arruntan, hori gertatzen zait adibidez, Goizuetara joaten naizenean edo Elizondora joaten naizenean, daukaten tonalidadea, iruditzen zait, hitz egiten ari dira kantatzen ari direla. Oso tonuera polita, iruditzen zait, gustatzen zait asko. Euskalkien garrantzia beraz? Oinarriak dira, orduan hori mantendu behar dugu, noski. Nik hemen ezin dut luzatu edo ezin dut ez dakit nola zen babestu euskalkirik batuaz egiten dudalako eta nire lana ere batuaz egiten dudalako. Baina euskalkia duenak ez dakizu ze altxorra duen eta hori mantendu behar dute. Eta bide batez ere ika edo iketan solasten da jendea? Herrietan eta guk badaukagu irakasle bat beti iketan hitz egiten diguna. Eta oso polita da, iruditzen zait aberastasuna handia dela hori. Nik katuari iketan hitz egiten diot. Zergatik katuari iketan? Ez dakit. Uste alduzu agian ika jendartean galtzen ari dela, ez bakarrik euskalkietan baizik eta jendartean, kalean. Jendeak ez du iketan hitz egiten. Baina nik ez dut uste galtzen ari denik. Baizik eta agian mantendu ez delako, ze gero eta jende gehiago gara euskaldunak, baina euskaldundu gara euskara batuaz, eskoletan edo institutuetan. Orduan batuaz hitz egiten dugu, eta ez digute irakatsi iketan hitz egiten. Ez badugu ikasi, ezin dugu hitz egin iketan. Ikastaroak eta izaten dira iketan hitz egiteko. Eta hori galduko baliz benetan nik uste dut euskararen parte importante bat galduko litzatekela. Uste duzu euskara berregokitu behar dela? Berregokitu? Zergatik. Begira, orain dela gutxi, ez dakit brometan edo ez dakit seriotan, agertu zen berri bat elkar. Elkar izen ordain horrekin jendeak arazoak ditu. Gaztelaniaz pentsatzen duelako, ezta? Gaztelaniaz ez dagoelako. Orduan, aipatzen zuten, ez elkarrekin, bakarrik elkar erabili behar dugula. Niretzat hori atrozidade bada edo astakeria bat, zergatik. Ari garelako pentsatzen gaztelaniaz. Orduan, gaztelaniaren estruktura inposatzen ari gara euskarari. Guk geurea baldin badukagu, zergatik inportatu behar dugu hori. Gu Zubiarte Euskaltegian 22 irakasle gaude. Izugarrizko ahaleginak egiten ditugu euskara irakasteko eta jendeak euskaraz hitz egiteko. Orduan, eremu erdaldun batean gu eredua gara. Eskola batean eredua, maisua edo maistra den bezala. Eta jende arruntak irratia entzuten duena eredugarriak nortzuk dira irratiko esatariak. Gaizki egiten baldin badute, hau da, gure lana zapuzten ari da. Uste duzu jende gazteak
edo kasu honetan aipatu diazun pertsonek euskara aldatu dezaketela? Espero dut ezetz. Ez, euskara da, hor dago euskaltzaindia, hor daude tituluak, hor daude euskaltegiak, institutuak, eta euskara egokia eta eredugarria irakasten da. Orduan ez dut uste aldatuko denik. Baina, beno, gaztelaniaz ere jergak daude, ezta? Modako hitzak erabiltzen dituzte. Eta garai bat pasatzen denean hori ahaztu egiten da eta beste jerga bat edo beste hitz egiteko modu bat agertzen da. Baina nik uste dut horiek modak direla, hau da. Funtsean, hizkuntza bere aberastasun guztiarekin hor mantenduko dugu eta ahaleginak egingo ditugu mantentzeko. Nola uste duzu izango dela euskararen etorkizuna, epe labur eta luze batean ere? Epe laburrean, orain gabiltzan bezala, segituko du euskarak, berdin, eta epe luzeran, gero eta jende gehiagok ikasiko du. Ze batzuetan, eske ingelera importanteagoa da, bai, oso ongi, eta zuk Iruñan ingeleraz noiz hitz egiten duzu, norekin hitz egiten duzu. Euskaraz hitz egiteko berriz asko aukera gehiago daukazu, bai? Eta gainera euskarari maitasun punto bat, hau da lotura afektibo bat lotzen zaio, normalean. Hemengoa baldin bazara, normalean familiar bat edo senideren bat daukazu, euskalduna izan dena, agian zure aitona edo zure neska edo zure laguna edo. Hau da, puntu bat gehiago dauka euskarak edozein hizkuntzak baino. Eta, mendeetan zehar, iraun baldin badu euskarak, zergatik aldu behar du, ez? Euskaldunok bizitza osoan eta mendeetan zehar oso borrokalariak izan gara. Berdin segituko dugu, ez da? Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, noski. Bestela ze izango litzateke, individualismo hutsa izango litzateke, eta nik uste dut gainera gizarteak garamatza, ez da? Ez dakit, inolako konpromisurik ez bagenu gizartearekiko, hobe baso batean bakarrik eremitak bezala bizitzea. Natura zaintzen dugu? Ez nik nahi bezain beste, gehiago zaindu beharko genuke. Gainera nik uste dut naturaren parte bat garela. Eta gero beste alde batetik, gu kanpora joaten garenean naturaz gozatzea gustatzen zaigu eta nork zaintzen du natura hori. Normalean nekazariek eta abeltzainek. Eta horiei ere lagundu beharko litzaieke. Bai, ze haiek esango diazu beren lana egiten dutela, bai, baina lan hori egingo ez balute, guk baso eder batez ez genuke gozatuko edo paisaia ez dakit zuk ikusten duzunean hori landak ongi zainduta daudela, uzta ederra etortzen ari dela gozatu egiten dugu. Hau da, horretaz denok aprobetxatzen gara. Eta nik uste dut nekazariak eta abeltzainak ze gutxi balioesten ditugun. Balio gehiago eman beharko geniekela. Eta laguntza gehiago eman beharko genieke. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, izugarri. Asko gustatzen zait. Aldudan guztietan ateratzen naiz, Iruñetik eta Olastetik. Nola joango zinateke gustora? Orain momentu honetan Hawaiira joango nintzateke. Izugarri gustatu zitzaidan, oso paisaia desberdinak eta kontraste handikoak dira. Eta Islandia ere asko gustatu zitzaidan, baina horretara, Islandia joan nintzenean karga emozionala handia neukan, semea hantxe zegoelako lanean. Orduan, itzuli nintzenean semea hantxe gelditu zen eta bihotza pixka bat apurtu zitzaidan. Gainera, kontraste handiko paisaiak dira. Badaukazu eremu beltz-beltzak, volkanikoak direlako,
eta eremu zuri-zuriak, bai? Elurra eta izotza dagoelako, edo geiserra, edo berde-berdea, ikusgarria da benetan, bai. Egun bateko ateraldietan, zer nahiago duzu, mendia edo hondartza? Beno, ni mendian bizia zen naiz, hasi naiz esan nahi dut. Orduan, hauntzak bezala, hauntzak mendira jotzen dutela, nik ere. Eta gainera, oporretara joaten naizenean, batzuetan programatu gabe. Ez dakit nola, baina bapatean topatzen naiz mendi baten herrian edo portu bat igo dudala eta esaten diot nire buruari, baina ez zenuen gidatu nahi, eta hor kurbak eta bihurguneak eta mendira jotzen dut nahi gabe, mendiak deitzen nau. Hiria edo herria? Depende zertarako. Bizitzeko hiri handiak ez, noski, ez. Hiri bat, Iruña bezain handia, bai. Eta herriak, adibidez oporretara joateko eguna luzea denean, nahiago dut herrietan barna ibiltzea, bai? Pasaiak eta bailarak ikustea. Baina negua, arratsaldeko 4-6etan gaua denean, orduan nahiago dut hiri batera joatea. Mitozalea zara? Nik uste dut denok garela mitozaleak, eta gainean nik uste dut bizitzan epe fase desberdinak daudela eta mitoak aldatzen joaten dira, bai, txikitan nire mitoa aita zen. Eta orain ere, nire aita mito bat niretzat. Gero, baia gaztetxoa zarenean, orduan telebistan agertzen direnak dira zure mitoak, edo guapoa delako, edo ez dakit Supermanek egaz egiten duelako, ez dakit nik. Eta gero, beste fase batean, nik gaur egun asko miresten ditut zientzialariak edo idazleak, Bernardo Atxaga bat, ze aberastasuna daukan idazten duenean, edo zientzialariak aipatuko ditut biak izabakoak. Bata da Pedro Miguel Etxenike eta beste bat izabako emakume bat, Josefa Molera Maio, hori kimikaria izan zen, eta miresten ditut. Eta bertakoak dira eta ez ditugu ezagutzen. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Noski, bai, bizitzeko bai. Zure gustoko toki batean bizi zarenean, pozik zaude, lasai sentitzen zara eta gustura. Eta gainera, zuk maite duzun jendearekin baldin bazaude, zer esanik ez. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Ez daukat hola berezirik, hauxe bera, hau da Yamaguchi, izugarri gustatzen zait. Ona ibilalditxo bat egitera batzuetan etortzen naiz eta izugarri gustatzen zait, lasaitasuna ematen dit, oso polita da, gero txakurrak ikusten dituzunean beraien artean jolasten ari direla, edo ikusten duzula elkar ezagutzen dutela eta nola agurtzen duten, bai gustatzen zait. Bai, lasaitasuna ematen dit. Eta egoera bat, lasai eta ongi egoteko egoera bat? Batez ere seme-alabekin nagoenean, hau da, gehien maite dudan pertsonekin nagoenean, idoiarekin. Irakurtzeko liburu bat? Toti Martinez de Bezea asko gustatzen zait. Eta gainera, novela historikoa gustatzen zait benetan, gogokoa dut. Eta gainera, batzuetan, liburu bat irakurri eta oporraldia aprobetxatu toki horiek ezagutzeko. Filme bat? Begira, filmeak, zinea asko gustatzen zait eta ze gutxi joaten naizen, lastima da. Baina badaukat gogoan eta unkitu ninduen pelikula bat izan zen Rams, uste dut duela titulua, izenburua, El Valle de los Carneros. Islandian dago grabatuta, orduan han bizi izandako egoerak eta gogora ekartzen zizkidan, eta bide batez gure aita artzaina izan da. Eta bertan islatzen du pertsona horiek ardiekiko zuten lotura eta maitasuna. Hori hiri bateko pertsona batek ez badu ezagutzen animaliekiko maitasun hori ezin du konprenitu. Abesti bat? Abesti bat, garaian garaiko abestiak izaten dira, ezta? Gaztea zarenean bat gustatzen zaizu eta gero heldua oroan beste bat gustatzen zaizu eta beti
beti musikak, ez duzu entzuten musika tipo bat bizitza osoan. Oda, momentuaren arabera. Abesti bat, aipatu nuke Itoitzen Txantxangorria, adibidez. Sukaldari trebea zara? Bai. Beno, moldatu egiten naiz besterik gabe. Ni baino beak dira nire bi ahizpak. Eta gainera zorte ikaragarria daukat, semea sukaldaria delako, sukaldari profesionala. Baina semea etxera datorrenean, bakizu nork egiten duen bazkaria edo neronek. Ongi moldatzen zara beraz. Bai. Baina berak egiten duenean, bai, izugarrizko platera. Gainera, aurkezpena, bera. Nik hori, ez dakit, aurkezpena etxekoa besterik gabe. Baina berak aurkezpen polita egiten du plater bakoitzean, koloreekin ere jokatzen du, zaporeekin. Profesionaltasun horretaz gozatzen duzu beraz. Bai, noski, dudarik gabe. Ze paper du euskarak zure egunerokotasunean? Ze papera? Garrantzitsuena, lehendabizikoa. Ode, euskarari gabe ez dakit nola bizi ninteke. Ez dakit. Lan egiten dut euskaraz, euskaraz maite dut, seme-alabekin euskaraz egiten dut, hau da, eguneroko ordu gehienak euskaraz pasatzen ditut, eta niretzat, lehendabiziko puntua da euskara. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua 50 urteetara? Beno, suposatzen dut teknologia berriek izanen duten aurrerapen asko handiagoa dela, agian gero autorik ez dugu erabiliko, hegazkinez edo hegaz egingo dugu, baina espero dut deshumanizatzea ez izatea, hau da, humanoak izaten segitzea, eta hala egingo dugu, hala pentsatzen dut. Zoriontsu izateko errezeta bat? Zoriontsua izateko egia esan ez da gauza handirik behar. Detailerik txikienek egiten zaituzte zoriontsu. Irribarre bat, edo esaten dizutenean, ezagin niri esaten didatenean, irakasle honen naizela, horrek betetzen da, autoestimoa igotzen dit eta eskartzen dut. Hori bakarrik dira, egun osorako pozik nauka. Irribarre bat, ez da edo berrezagutzea egiten duzun lana, detaile txiki horiek dira importantenak nire bizitzan. Harremanak lantzeko moduak herrietan, hirietan, uste duzu egokiak direla? Bai, noski. Hau da, garaian garaiko harremanak garatzen dira. Erdi Aroan modu batez, egingo zituzten beren harremanak, pasaren mendearen hasieran beste modu batez, orduan teknologia berririk ez zegoen, gaur egun aurrerakuntza handiak ditugu telefonoa, Skype, hau da, urrun dagoen. Batzuetan pentsatzen dut euskaldunak emigratu zirela Argentinara edo Kaliforniara. Amaiek zenbat sufrituko zuten semea han egonda, noiz iritsiko ote zitzaien eskutiz bat esateko ongi nago edo erdipurdi nago. Eta gaur egun berriz, harreman horiek teknologia berriei esker baditugu eta gainera instantean, bai? Zuk hitz egin dezakezu edonorekin munduko beste puntan egonda eta ikus dezakezu. Niretzat oso handia da. Eta harremanak, harremanak gizakiak garen heinean, harremanak egingo ditugu garaian garaiko baliabideak erabiliz. Adelaida Quintana, 3 hitzetan. Pentsatu beharko nuke. Euskalduna, langilea eta laguna. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.